Getxo arte sortu berrien aretoa izatetik, hasiera batean, artista gazteen lana publikoari hurbiltzen zion. Erakusketa, esperientziatat, balio izateaz gain, sede handiagoak dituen gune bihurtzera igarotzen da. Hortik dator bere izen aldatzea ere, orain, praktika garaikiden aretoa deituz. Guztiz dotuta dago gure kulturaren plan estrategikoarekin. 2013-2016 plan estrategikoak duen helburu nagusiarekin, sormena eta promozioa formazioa bultzatzea. Horretarako, lehenik eta behin, aretoa bere jatorrizko kokapenera itzultzen da, aretako geltokiko plazako karpara. Beraz, parte hartzen duten artista guztien proiektuak bertan ikusgai izango dira. Horitako lehenengoa, programen artean, eta gainerakoen ardatza izango dana, programa orokorra da. 30 proiektuz osatua, 117 aurkeztu ziren, 117 aurkeztu, eta 30 aukeratu egin ziren epaimai espezializatu baten bitartez.